egunetik goatzen naizena da urduritasun handia zehola, aurpegi berri asko, jende berri asko, eta gelatan zeintzenekan laguna, zeintzan berria, nondik zetorren bakoitza. Ze goatzen naiz oso urdurin egola, enekin ez ze jantzi, ez zenekin jonitzan, zenekin elkartuko nintzen klasean. Bai, goatzetut deitzako lehenengo eguna, batez oso berezia izan zen, eta ez dut bizitzan askotan olako egun bat bizi izan. Ez da, sozializatzeko eguna izan zen, ez? Azkenean zuzinean etapa berri batean zinean, eta etxenekin zein, noa jun. Nik uste nuen hasieran izango zela bakoitza bere taldean egongo zela, baina hilabete pasadean ikusen nola taldea juntatzen jundian, eta lagun berriak eta dituzu, nola beste herritatik etortzen dianak. Eta hasieran nahiko lotxatuta eta nahiko isirik, baina gero hemengo jendeak esan behaiek etorri zian gure gana, asko ireki zian eta oain oso harreman estua dakau, eta oso aberasgarria da hori. Ikusi non da, zin izan galdetzen da, baita, zu zurbilekoa zea eta baita, ni hori jokoa. Eta orduan dikan, ondo eramatega da erlazioa mantendu india. Lehenua erdi maila elektrika inun, da hortik amanekin robotika o automatizazio hortik jungo nintzala, ez produkzio mekanika. Eta goi maila zarautzen ikusita zegoela robotikan, eta ni zarautzen bizi naizela oso aukera hona iruditu zaiten. Hemen elektrika egiten nahi naiz, bigarren urtea, erdiziklo bat. Gero hemen aukera gehiago daude, aldezu 2 urtetan lan batian hasi, edo nahi ezkeo segi ikasketaken goi maila bat inen. Dana ez da azterketa bakari, eta ia dana talde lan egite dugu. Azkenean oso importantea da harreman hona aukitzea taldekoekin, porque ordu asko pasatu dituzu egunean azkenean. Nire mundua oso diferentia zen, eta ikasteko eta mundu honetan sartzeko eta nola funtzionatzen duen jakiteko oso interesgarria da. Ikasten deuna eta ikusten nahi gana alde praktiko batetik lantze deulako, eta hola gauzak errexo ulertze ditugu. Ingenieritza atea eta lehen urtean, eta guain goi maila hau atea eta alderdi teoriko hori eta praktiko hori elkartuta, iritze zait aukerak asko zabaltzeiala eta etorkizun bateako enpresan edo lanian hasteko aukera egokia dela. Ikusi dut asko ikasten dela eta enpresa juteko preparauta zoazela. Osea, ez zoazela bakarrik hemen neoteko, baizik eta ikusten duzu pixkat orokorrian zer daun enpresa baten, hau bai, ikasi dut eskola, badakit zer dan. Gero eta emakume gehiago gaudela ziklotan eta bai industria mundu honetan. Azkenean, etorkizunai behira batxillergoan presio askoak hau eta irakasleak hori bakie, eta orduan saiatzea guri laguntzen da alde nota honela lortzen. Gure zalantzak argitzeko, edo klaseak argiak izateko, eta beti gertutasun hori sentitzen da klasean, eta ez klasean bakarrikan baizik eta etxean gaudenean bai esateigu dudan bat balin bakazue bidali Gmail bat. Bai, egia esan danetik dago. Badaude zorrotzak, badaude lasaiago juteianak, geho ritmo azkarrako klaseak ritmo azkarrean emate dituenak, baina nik uste oso ondo orekatuta dagoela dana. Baina igual ez dira DBH-en bezain istuak. DBH-en igual konfiantza gehiago eta gauza gehiago galdetze genizkien eta gola bai. Baina behar dezun momentuan badakizu horrean goala irakaslea. Eta horrek bai sortzeizula segurtasun hori. Eta irakaslean interes hori niregan ikusi, eta nik uste lortu etela eta oso guztua nago. Lehenik eta behin D ereduko ikastola dalako, eta nik uste nola ikastolan jarraipen zuzena zanez,
horregatik aukeratu nula. Bestetik aukera zabala daka. Baina igual beste herrita jutezeat ez du hainbeste euskaraz ziren eta hemen gehien bat euskara hitz egitea eta hori bultzatu beharra dago. Aukera ezberdinean eska, baina oso ondo hitzen ziren oteitza eta sortun erabaki nun honea etortzia. Eta ondo juntzait, eta hemen ikan juten izenean, garbi dekaten izela da motuko hemen ikasi izanaz. Bi urte gure etorkizuna markauko buenak, eta orduan importantia da aukeratzia zentro bat laguntza hori jasoko zuen, eta ikasketa honak jasoko dituzun. Eta nik uste hori hemen ematean.